Otsaileko hilabete hasi berria dugu eta bingoagatik antza Barakaldoko familiek ahal izango dute larrialdietarako laguntzen eskakizunak bideratzeko papeltxoa bete 14ean, otsailak 14ean irekitzen da laguntza hauek eskatzeko epea, baina gogoratu behar dugu urritik aurrera laguntza hauek eskatzerik ez dela izan, ezin zen inolako papeltxorik bete, udaletxeak, Euskal Gobernuak esaten duenaren kontra, 4 hilabetez laguntza eskatzeko epea itxita mantendu duelako. Esan behar dugu gainera, berton ematen zen karakteristika bitxi bat, udaletxeak larrialdetarako laguntzak eskatzen ziren ofizinaren aurrean busoitxo bat jarria baitzuen, antza denez, honek esaten duenez, arartekoaren denuntzia ere erakarri du eta Barakaldoko udaletxeak busoi hori aldatu behar izan du eta aurrean aurreko atentzioa bideratu, ze orain artean horrelakorik ez zuten egin, eta azkenean Euskal Gobernuko beste erakunde bat, arartekoa izan behar da, guk aspaldinarek esaten genuena, kumplitu araztea bideratu duena. Baina esaten genuen ez, larriena hemen, 4 hilabetez, familiek izan dutela ezertxo ere eskatu, eta otsailera arte egon behar dire da urritik, itxaroten, laguntza horiek papeltxoak sartzeko unea. Segero, diru laguntza denok egunez, beste 3, 4, 5 hilabete beharko ditu familien kutxetara heldu baino lehen.